Hauek ez dute entzule finta aditu horien trazik, baina alare torri dira irribarrez eta pozik. Gustokoena ez da bertsoa klasea galtzea baizik. Ateratzean hasi eta gustoko platera dala, muñoa ere etorri zaigu, pijo xamarra aibala. Nik sukaldean mantel bat daukat, alkandora horren iguala. Errentzesako nahentzun dadila zen laua izetara. Sentitzen dudan guztia, zaila denez ulertzea. Otu zait bertso batean, jendeari azaltzea. Handik onaino konpartitu da postristura interesa. Urte hauetan emandakoa eskertzen ez da erreza. Maite zaituzte dan galdetuta, erantzuna da baietza. Zuen bizitzan zatu.